Bakago denok autua egiteko nahi dugun hizkuntzan, baina autuak ez dira neutralak. Autuak ez dira baten neutralak eta euskaraz egitea da nesako guztiz politikoa. Twitter, Instagram, TikTok. Bai, TikTok ni ikusle bezala bakarrik. Ni hasi nintzen ikusle bezala, baina gero erabaki nuen. Baina. Bideok igotze euskeraz. Oso, ondo, ez dut ikusi. Lasai, ez dut. Nik pribatu bakat. Eta orduan, nik egin nuen publiko. Nik erabaki nuen beti danen esare guztiak publiko egitea. Ja, esan. Zerati? Ba, erabaki nulako horrela nula kontrolatu zer igotzen nuen. Ze pribatu egiten bali manuen, alnitu nigo goza batzuk egin ez ditu nahi gerora ikustea sarean. Mm-hmm. Orduan publiko egiten bai dena, horri gotzen duan guztia nik nahi duana, eta ez aia nahi inporta jendeak gerora ikustea. Yeah. Orduan erabaki nuen, ba, hola, kontrolatzeko ere, bai. Nik ere dena publiko haukat, baina ez dauka darako ez ere egia esan lotxatzeko edo ezakit, izkutatzeko zerbait. Eta, bueno, Facebook abandonadissimo. Eta gero TikTok bakarrik pipeatzeko. Facebook hilda dago. Facebook hilda dago. Urte betetzeago horazteko zago gaizki. Ezken handi tiro aspertua nago nean. Bai, edo bai. Trajektoren batean, edo ba, igual deskantxo batean, baita igual bai entretenitzeko bezala erabiltzen dut. Ez naiz gai esateko zen bat ordu, zenta ordu asko dira. Bai. Ba, ni bakit horremen peko naizela, baina aldi berean ere hori da gure orain txarren aixialdi modu nagusietako bat, nik uste dut. Bai, gero baita ere edukiaren arabera, oza, adibidez, ni bai konturatu naiz, sare desberdinetan bilatzen ez duen edukia desberdina dela, orduan, niretzako ez da berdina Instagramen egotea ordu bete, edo Twitteren egotea ordu bete, edo TikToken egotea ordu bete, ze Instagramen da, ba, jende ezaguna, edo bidaiak, edo dena pixka postureagoa, edo Twitteren egotea ordu bete, igual entratzen ez dakize notiziataz, eta ez dakize debatetaz, eta TikToken bali mano ordu bete, igual nago errezatak ikusten, edo ikusten nola garbitzen den labea limoiarekin, oza, no, eduki motako sozuina dira, orduan, depende ze saretan pasatzen duzun helburua beste bat da. Aldatua pila bat oso urte gutxi, oso urte gutxi, eta margen igoatzen nahiz gaztean nintzenean, egiten genuna ronda da llamadas, bostetan txofren, bostetan txofren, bostetan txofren, eta txetik etxera ditzen zenuen, hain jada, eta le bat egin atzizut, ahi, eta hori, ona da, txarra da baitare, konstantemente, nago ateratzen etxetik, nago azten txorea, nago ezak inun. Bai. Kontrol hori. Bai, guk sortu dugu, guk elikatu dugu, eta guk ez dugu jakin, edo ez dugu jartzen limiterik. Gero ere, badaukazurako nik uste dut, deno dakagulako zentzu batean beharra denbora guztian estimula ukitzeko, osea, zelena hor duen, zoze jartzen duzu, edo irakurri nahi duzu, eta nahi zu jatzi, WhatsAppetik mezua. Komunen akak egitera eta, tia mobi jaztu zait. depende zertarako edo nola erabiltzen duzun. Ni nire Twittera adibidez, ja pertsonalki hitz egin da, nire Twittera bastante nire isla da, eta da, bastante errealista, baina aldi berean dena dago esageratua edo dena dago parodiatua. Nire kasuan, nire nik horrela erabaki dutelako, eta nire naizelako beti oso parodia eta dena esageratu edo minimizatu edo humoretik eraman. Eta horan ikustet dena sare sozialetan dela pertsonaren araberakoa. Nik beti dela isla da, baina zer nahi duzun proiektatu ere, bai? Baitare. Baina hori bizako esparro guztiak. Hori da, oza, esketan nintzen da isla, gizartean isla da bat, da? Horban gizartea balima da matxista, sarietan bai. Hori islatuko da, modu batera edo bestera, ba, ez da berdina kalean orkitu dezakezun eraso bat, edo sarietan orkitu dezakezun eraso bat, ez? Baina jasotzen ditugu, nik behintzat bai. Nik pertsonalki, nik hartzatuan etxengatik dola, ez, baina baitzen dutela beste tonio batek, bai. Apurot paternalismo, baitatasun baita puntu horrekin. Bai, hori baitare, eta hori iritzi, eskatu ez duzun iritziak, akasko porro, pila gara. Bai. Eta mezu pribatuak konfiantza guztiarekin idazten nerean, no sé qué, a ver, enauzu ezagutzen. Claro. Bueno, nik uste bestela askotan ere argi uzten balin badituzu ez dezula ostasun puntu bat ere ondo dagoela noizan behin ere sareetan nik bai, uste. Bai, ni hori ikasi nun ez erantzuten dena eta hori ostasun puntu hori bai erakustea bai. Nik sare sozialetan, osea nire prioritatea da nire burua ni prioritatea ni naizen bezala, ez? Azaltzea. Orduan ni hitz egiten, osea ni bizi naiz euskeraz. Orduan bizi euskeraz hitzen naizen inean euskeraz idazten dut.
Baina, bueno, nik uste ba, hauela ere asko ditutela euskera segun lokoan eta gero saletan gazteleraz. Izan ziteken dori gertatzea, bai. Baina ez da gertatu. Osa, nik erabaki nuen euskera dena egitea, baina modu natural batean, ez erabaki bai. Edakitu, politiko bezala. Ba, niretzako ba, modu naturala, nire ama hizkuntza da, nik egunerokoan euskera egiten dut, baina nik esango nuke ere bada erabaki okera. Politiko bat. Mm-hmm. Baka gutenok autua egiteko nahi dugun hizkuntzan, baina autuak ez dira neutralak. Autuak ez dira baten neutralak eta euskera egitea da nirezako guziz politikoa. Nik hau oso argi haukat. Eta nik euskaraz egitea zerbait, ja, ematen dio kutsu politiko bat, yeah. Ez daka nahi gaztenak egitea. Bueno, bai bauka, baina beste entzu batean, ez? Mm-hmm. Nik nahi deten publikoa edo entzuleak euskalduna direlako baita ere. Noski. Eta internet euskararen zako ezinbesteko tresna da aurrera egiteko modu bakarra nik uste dut. Bai. Erakuste euskara hizkuntza guaia da, lakula, ezakit. Bai, bai. Euskara ez dela, herriko, zaharren, hori da, aberen hizkuntza, ez. Gaztea ere badela, ez? Noski, hori oso garrantzitsua da, eta ere ematen dizu espazio bat nik uste dut sortzeko edukia alzaiona gaztei gustatu. Bai, bai, bai. Eta bultzatu behar da, eta horregatik ere eskatu behar zaie, ba, dirua bat duten egi, hau da instituzioak, mesedez, bultzatu hau, ondo ordaindu. Da bau, influencer, bueno, ez dakit euskaldunak diren, asko, bai, baina, bueno, nik zaren diet baskoak. Eta, ba, egiten dut, eta saletan gaztelaniaz, eta gero deitzen diete, aiei, ba, euskaraz egiteko, zaren, ez dena posible, yeah. Edo, ari bez, ez dakit aktoreak, edo lako influencer modukoak, ez dena posible, da, zu egote kampaina batean, ez zertan euskara bultzatzen, eta gero zure sare pribatutan da, eta publikoetan, gaztelaniaz idaztea, kontra esan da, ez? Hipokrita da, bai.